Netanyahu! Premiazko deialdia izan da, bi egunetan egina, eta horrek, Palestina sufritzen duten egoerak bultzatu gaitu berriro kalera ateratzea, oso larrialdikoa izan da onaino sortatu diren egoera, eta hemendik aurrera datorrena, are gehiago, larrialdi handiago ekarriko du, eta beraz, atera behar genuen berriro kalera, exigitzeko gobernu guzti, batez ere, estatuko gobernuari, exigitzeko berehalako harremanan guztiak, Palestinarekiko, Israelikeko harreman guztiak agusteko, eta deialdi behar egiteko, eta batez ere, gobernuko bilera bat, premiazko bilera bat egiteko, eta hori, harreman guztiak, Israelikeko harreman guztiak berehala mozteko. No es una guerra. Es un genocidio. Israel